Zergatik tiraka nora ezak janda, lehenago beste batzuk egongo ziran ba. Zer esan nahi luketen jakiteke ongi, hitzetara eraman gabeen hilobi, listua barren erantzitzultzen zait lodi, bisor balda makurtu bibegi erori, niote ispilura datorkidan hori. Gogoa erabat jandidanean larrak, zalantzak dira bistan ditudan bakarrak, zerkekarri nau honan ere barnegarrak, utzikeriak kontra egiteko harrak, edo espektatibei erantzun beharrak. Kausalitatearen joko makurrean, hotzikara sartzen zait bizkarrezurrean, farolaz pasatzean tarte laburrean, metafora bat alda sortzea lurrean, itzal erdiatzean erdia aurrean. Din izan hain komplikatua, irakurriaz jende kualifikatua, naiz nolabait sentitu nonbait islatua, hortik aurrerakoan niaz hausnartua, zenbateraino dago manipulatua. Loa galaraztera heltzen da nolabait, ala ere gauero temati hor darrait, diafragma dagoen inguruan nonbait, presio eta utxune gune bihurtu zait, jakin behar alnuke ez dakidan zerbait. Bat nola izan beste mundu batekoa, aldre besatuntuna suerte txarreko